Bueno, urtengoa da, egunik potolonia esan dezagun, sagardo astaketa dalako, ez? Eta izaten da, mutiloko festetako egunik garrantzitsuna eta jende gehien abiltzen duen eguna izaten da. Ia aspaldi hasi ginen, orain dela 26 urte, eta, bueno, ez hemen, frontoia bertan, baizik eta hor Elizaren atzekaldean, eta, bueno, pixkanaka onditzen junda, eta, bueno, ekitaldi, esan dezagun, izarra bihurtu dela mutiloko festa marruan. Eta horrekin batera, ondoren dagoen dantzaldiare, Jose Lonaiak egin duen dantzaldiare, ia urte asko dieta, eta ondorenen, dantzaldia Jose Lonaiak izango da. Bueno, 25 sagardotoki desberdin izan dira, aurtengoan ere, etorri dienak, eta bakoitzak, 4 kaja, gutxi gora bera, 1200 sagardo botila izaten die. Bai, bueno, hemen baso salmenta jartzen da, eta baso bakoitza 3 eurotan jartzen dugu, eta 1100 inguru behintzat eta honeako saldu die. Eta oraindik ematen du bakarren batzuka daudela, orduan, bueno, nik uste arrakasta bat izan dela. Bai, egia da, oin euritan tonak eta ditu, baina, bueno, eusten dion eta gau giroan, bateri irauten don. Gaurko egunez beti etortzen da, eta gira pozgarria da, hainbeste jende ikustea, eta hainbeste jende jaigiroan eta gustora dagoela, mutiloko festotan. Yes, I said shit, goddamn. I'm a man. Yes, you know I said shit, goddamn.